Liburu hau enkargu batetik jaiotzen da. Asier Serranok eskatu zidan Mikel Gorosabel Nortonen letra bat egiteko eta baldintza bakarra beldurra zen. Eta berez letragilea eta ez naizen narren, zer inentzen zertzeran berez izuelakoan, behintzat beldurrarekin banukalako alako esperientzia bat. Enkargu burutu genuen, Nortonak egin zuen oren infernura begira bestia derra, eta pentsatu, saiatu nahi nuen idazten jarraitzea. Nire belaunaldi politikoa di genezakeena edo 80-an marka bat nahiko agrafo atera da. Eta bibentzia batzuk, esperientzia batzuk eta bizipen batzuk elditu dira kontatu gabe. Eta beti eman dut irakurle gisa, amorrua eman dit hori, eta editore gisa are gehiago. Beraz eserita saiatzea eta saiatu nintzen. Eta lortu egin nuen maila batean. Aurkezpenan Arkaitzek eta Xabierrek era ederrean esan duten bezala, badu liburuak zerbait autobiografia politikotik, autobiografia poetikotik, hemerotekatik, egunerokotik eta denarakoa. Eta uste dut badituela entulakoak eta baduela ni neu ere, idazle bezala, edo ikasten harritu nagoen zera, alako etorri bat azten doana, eta espero dudana Euskal irakurle gustatuko zaiena.